Uzturpe ikastolakin batea orain dela urte batzuk sortutako programatxo baten, barruan, mutiko hauek, aurreko urtean, Debetxe 3ko gaztekin, landatzen ditugu piparra, maiatzan 15ean iten da gutxi grabera, San Isidro eguna hartzen da egun hortarako, eta orain etortzen dira behin oporrak eta pasa ondoren eta kurso berri nasitakon, haiek beak landatu zituzten gazte horiek beak etorri eta beraien landutako landarek biltzen dituzte. Ibarrako piparra aiaketa oso gurea sentitzen dugun herrian, nahi duguna da pixkat bertako gazte guztiek bestegiz baldin behin, bere bizitzan behin, landare hori ikutu, sentitu, aldatu, ikusi evoluzio guztia. Lehen garai baten gaztek eta aukera gehiago zuten biltzen zarrelako, baina transmisio hori galdu intzan, horrein kanpotarra da asko etortzen da, eta nahi duguna ikastola bidez, programa honen bidez, ezautu dezaten gazteek piparra. Eta gaur, aipatu diet pipar gorriaren ezaugarriak eta galtzearen o ezautzeztan produktu bat. Esplikatu jaten azken finen da, nola pipar berdea, honen berezitasuna da, heltzen ez zaio uzten. Oso produktu berdea, jaio berritan jasotzen den gauz bada, aldiz tomatea eta beste edozein barazki, behin heltzen danen jasotzen da bezala, edozein frutu bezala, honen heldutasuna izango litzateke pipar gorritzen danen momentuan, baina orduan, konzentratzen zaizkio bere sustantzik, asaizina, pikantea duen hori, eta horregatik atzeratzen da. Baina, kontun hartu beharra dago, azken finen beak emateigo hazie, eta beak joku ematen du. Eta larrikatzen nahi garen, nola garai baten saltxaterako eta pikante bezala erabiltzen zen hori, gaur egun sartu zaigu kaiena ezautzen duen guzti hori, eta desagertu inda gure sukaldetatikan, eta berriro ere aldarrikatzen ari gara horren erabilera, sukalde. Gaur etorria eta hamaiketako txiki bat jarriko, eta aurretik kontatuko piparran nola azteian, eta esan dugu beroa eta ur asko beula, eta goain jasotzen egia lehenko maiatzen, urtontako maiatzen landatu benitun piparrak. Gainago Ibarrakok izan da, piparran ingurun jakitea ondo da.